aurreko jardueretan, nolabait ez dugu esango hutsetik hasi gerik, baino naiz eta txantilloi batzuetan oinarritutako jarduerak sortu, jarduera horiek nolabait moldatu egin behar genituen. Orain ikusiko dugu nola horri berri bat gehitzeko garaian, honezkero behin baino gehiagotan ikusi dugun aukera hau agertuko zaigu, edo aukera ezberdin hauek agertuko zaizkigu, eta orain ikusi nahi ditudanak dira hemen erabiltzeko dauden baliabideak. Hau da, honezkero hutsetik hasi behar izateko sortuta dauden jarduerak eta gure esku erabilgarri daudenak. Hau da, besterik gabe aukeratu eta txartatuko genituzkenak beste inongo aldaketarik egin behar izan gabe. Dauzkagu, aurretiazko ezagutzak aktibatzea eskaintzen digun aukera hau, eta bestetik galdeketak eta hausnarketak dioen beste jarduera sorta hau. Lehenengoari eman ezkero, hau ikusten duzu itzulita ez dagoela, baino aukera eukiko genuke hauetako edozein jarduera zuzenean txertatu eta erabilgarri eukializateko. Noski, edozein hartuta, emagun, hautxe hartuko detala, editatzeko aukera ere eukiko dugu. Bai, hau da, aurrebista egiten baldin badugu eta gustokoa baldin badaukagu bertan dagoen bezalaxe, horrela utziko genuke, baino gogoratu beti jarduerak editatzeko aukera badaukagula. Naiz eta guk sortua ez izan, beti ere eukiko dugu editatzeko aukera. Berriz ere beste horri bati emango diot, eta kasu honetan galdeketak eta hausnarketak hartuko ditut. Gogoratu baita ere, birretearen ikonoa daukan botoiari sakatuta, gauza bakoitza zertan dan azaltzen digun elementu bat daukagula. Bai? Kasu honetan galdeketak eta hausnarketak, eta berriz ere hemen zenbait eduki gure esku zuzenean eta beste inongo aldaketarik egin behar izan gabe, emagun, hemen, holako euri jasa bat nahi detela, eta ikusten duzue, hementxe, horrela, besterik gabe, modu azkar batean eta beste denbora gehiago bertan nolabait inbertitu beharrik izan gabe, baino beti editatzeko aukera hortxe daukagula kontutan hartuta.